jainko, barkatu duzu eta errotuz, agertzen duzu bereziki zure harmonia. Isurrez azulten gabe gure gaitas dukazia. Zuk agitutako otasunetara lehiatu zeruko zoriona iritsi dezagun. Zure Señor Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure Divina Espiritu Santo batean, jainkoaren bizitaitan, gizaldi eta gizaldietan, Amosen profeziaren dutik. Honela mintzoa da jaun ahal guztiuna. Zoritxarrekoa Sionen lasai bizi direnak, eta Samariako mendiaz fidatzen direnak. Marfilezkoetan luze etzaten dira. Hartaldeko bindotxak eta elkurreko zokorrak jaten dituzte. Zitararen soinura kantuan egiten dute. Doinu berriak asmatuz David direlakoa. Ardoa kopa handian edaten dute. Olio usaintxu bikainez kantzutzen dute bere burua. Eta ez dira sola Israel herriaren hondamendiak. Horregatik, atzenera joango dira. Erbesteratu guztien erroburuan. Eta hor, bukatuko dira horien janedanak eta nahaskeriak. Jaunak esana. San Pablo apostoluak Timoteori egindako lehenengo gutunetik. Zu, jainkoaren gizon hori, saia zaitez justizian, jainko zaletasunean, sinesmenean, maitasunean, pazientzian eta ontzatasunean. Eki sinesmenearen borroka jatorrari eta eskuratu betiko bizia, hartarako deitu baitzaizu jainkoak eta fede etermen bikaina egin baitiezu, testigu askoren aurrean. Gauza guztiak biziarazten dituen jainkoaren aurrean eta Pontze Pilatoren auzitegian aitormen bikaina egin zuen Kristo Jesusen aurrean erregutzen dizut. Bete aginduak etxi gabe eta esakizunik sortu gabe. Jesu Kristo gure jauna agertuko den egun arte. Bere garaian ageraraziko gaitu jainkoa. Hura da nagusi bakarra eta zoriontsua, erregeen erregea eta jaunen jauna. Hura bakarra ailezkoa eta iritsi ezinekoa argian bizi da. Ez du inoiz gizakiak ikusi eta ezin du ikusi ere. Berari aintza eta agentea betiko. Amen. Jaunak esana. Jauna, zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesus horrela mintzatu zitzaien fariseuei,
bazen gizon aberats bat, purpuraz eta ligu finez jantzi eta egunero festa ederrak egiten zituena. Lazaro izeneko eskale bat berriz, aberatsaren etxea atarian etzanda egoten zen, zauriz josia. Gogotsu jangoztukeen aberatsaren mahaitik ehortzen zena. Txakurrek beirek ere etorri eta zauriak milikatzen zizkioten. Hontan hil zen eskalea eta ingeruek Abrahamen altzora eraman zuten. Hil zen aberatsa ere eta ehortzi zuten. Hileri egoitzan oinazetan zegoelarik begiak jaso eta Abraham ikusi zuen urrutian eta Lazaro haren alzoan eta deiadarka esan zuen. Aita Abraham, erruki zakizkit, bidal ezazu Lazaro atzamar muturra uretan busti eta niri mingaina freskatzera, oinaze gorria bainago sugarrauetan. Baina Abrahamek erantzun zion, seme, oroi zaitez, zuk zorion franko izan zenuena bizitzan, Lazaro berriz zori gaitzak. Horregatik, orain ark atsegina arkitu du eta zuk oinazeak. Gainera, gure eta zuen artean leizea handia dago, eta naita ere ezin da inor hemendik zuen gana igaro, ez da hortik gu gana ere. Aberatsak berriro, orduan aita Abraham, bidal ezazu arren, Lazaro gure aitaren etxera, 5 anaia badituteta. Jar ditzala jakinaren gainean, eurak ere oinazeneko honetara etorrez daitezen. Abrahamek erantzun zion, hor dituzuen, Moises eta profetak entzun dezaietela. Ark berriro ez aita Abraham, hildakoren joango balitzaie, bihotz berrituko lirateke. Baina Abrahamek erantzun zion, Moisesi eta profetei entzuten ez badiete, ez dute sinetsiko, ez da hildako bat piztuta ere. Jaunak esana. Parroko bezala, zuzentzen dizuedan, azkeneko sermoia da, nire azkeneko hitzak hau dira. Eta halako esan ere, sensazio arrara da niretzako. Azkeneko egunotan, oroitzapen asko, niretzako leitza izan da, nire herria urte guzti hauetan, azkeneko 11 urtetan, hemen bizitu dut naiz, hemen loibet, hauxe izan da nire eguneroko, ikusi ditudan etxe eta txaludatu ditudan jendeek eta 11 urte hauetan, eta lehendikan ere, nire aiatu nintzen, seminarista garaian, bautista, parrokoa zen garaian, 2001an, dela 24 urte, zutak gazte eta nire jaino bat zinuten, eta horregatik, nintzako gauza asko dira, hola, bihotzea dela bazkidenak. Batez ere, 3 gauza nahi ezkizuek egola, batez ere transmititu bere azkeneko hitz hauetan. Alde batetik eskerrena batez ere, beti oso hori sentitu izan ez dut behitzen. Oso irekiak zerate harrera honekoak, hasieratik 2001an aiatu nintzenetik, akordatzen naiz, ja, leheneko eunen plazara jatsi, mezetan egon nintzen, baina plazara jatsi, baina mezetan egon duztiren batzuk, ja, saludatzen eta asizira, beti hasieratik hori sumatu da, nire sensazioa horixe izan dut, irekia, harrera honekoa, eta eskerra handia dut gauza asko, bizitzea tokatu izan zain hemen, eta horregatik hori denak bihotzea dara mazkit. Herri euskalduna baita ere, oso gauza edarra, euskera bizigia gure eguneroko bizitza, oso gauza politia da, beste leku askotan galdu den bezala, edo gutxi batutan bakarren antzen den bezala, hemen bizia, edade guztietako jendek, eta baita ere oso bezala gaztek, erabat euskera egiten dizuen, eta hori bezala gauza edarra izan da, hori asko gozatu dut eguneroko martxa honetan, hola euskeraz bizitzeko aukera hori hemen eukitzea da.
Historikoki ere oso herri elizkoia izan da Leitza. Egia da, oso aldatu dagoela, gure garai modernoak alde horretatik aldaketak ekarri dituztela, baina sumatzen da ere hemengo tradizioak, hemengo ohiturak, hemengo hori gelditzen da oraindik ere gauza ederra. Oso herri elizkoia izan dute. Eta parroko guztiek izan dute Leitzan sumatu ze elizkoia izan duten, ze fededuna izan duten gure herria. Eta tradizio guztiek eta mantentzea eta hori eustea eta gauza ederra da. Nortasuna ematen bai diote herri bati. Beste aldetik ere, gure gauza eskerra nahi agertu egizuen. Beste aldetik ere, markazio eskatu, asmatu ez dedan gauzetatik eta eskerrak konprentsioatik ere. Eta hirugarrenik, batez ere nahi zinduzkete, animatu aurrera segitzera. Esan genezake, gure garai hauek, garai moderno hauek, lehen esan edan bezala, aldaketa asko ekarri dituzte eguneroko bizitzan. Eta batzutan egon daiteke halako tentazioa, gurea iraganeko kontu bat da, hau bukatu da, hau pasako den garai berriak etorriko dira, baina historia erabat bueltaka da bera. Esan genezake, kasi zirkularra dira, alde batetik, punta batetik bestera, modak aldera batera, modak beste aldera. Horregatik, ezin bestekoa da, zailtasun garaian, krisian garaian, eustea, lehengo gauzei. Oso horretxa da, ohiturak eta tradizioak eta galtzea, eta gero oso zaila errekuperatzea. Horregatik, importantea da, momentu komplikatu denetan, eustea eta aurrera segitzea. Gainera, fedea eta kristau bizitza ez da gure kontu bat, gure indarrez, gure kabuz aurrera eramaten duguna. Jainkoaren indarra da, jainkoaren grazia da aurrera eramaten duena. Eta hor jarri behar dugu beti itxaropena. Enuke azkeneko sakoia luzea egin nahi, eta batez ere hoxe izan ere azkeneko mezua transmituten nahi duena, eta batez ere nahi nuke garbi ukezean ere eskerra herri honekiko. Orain manoa, datorre bihar buelua dauket, Erromara joateko, eta beste etapa bati hasiera dio, doktoratu egin, gero handik Donostia, ikusiko dugu. Baina edozein kasutan, bai enukela gure arteko eukidegun tratua, amistade hori sekula erandu nahi. Enaiz, oain bezala egunero emere egongo, baina tartek hasikera baina enukela azaldu, eta berriz ere egon du, telefonoa berbera eukiko dut, edo zer gauzetan laguntzea balen baduket, edo itzegin egibazu edo saludatu, beti telefonoa hortxe eukiko dut, eta azken finean nire bizitzaren parte oso importante bat zuekin bizitzen, zuekin konpartitu dut. Eta aurrerantzean ere enuke hori alde batera dutzen, hori betiko gelditzen baita bihotzean grabatuta. Eskerrik asko eta segituko dugu bezala.
gozoa, santu elkartasuna, elkartuen batemana, haraginen ezkuera eta betiko guzia. Eta egin zauraren gure eskatzen. Dugu, honetan, bereziki, lehenizako garaien alde,
Atera gaitzazu, gauna gaitzazu, duzu bakea gure egunetan, gure errokean, eskertuak garbi bizitik zen, eta estualdiera sendo, betiko zorionak itxarotenean, eskertuak gure salbatzailea, noiz etorri duten izan aldera. Jesucristo gure jorna zurtxamara, ustu bakea, nire bakea, begira
egin ezagutu. Betiko biziaren sakramentu honek berri bezala gure gotzari. Zure semearen egin bat erarik bat egin haren bizturaren bat izan ezkako, haren bizitza kizan bi eta kizan bitan. Batez ere hori eskarona berriz ere adieraziz, eta baina oso bereziki hemen parrokiaetan kolaboratzaile zaten guztiei, bai parrokiako lanetan, bai musika aldetik, bai katekistak, bai beste bortalak zaketetan, eta inbeste dozutan, inbeste jendek laguntzen dezue, zuak laguntza izan zirate, eta eskatu nahi dizuen bihotzu dutzen. Jakingo dezue asko, da nire partez patxi izko ez behar bakarrik, ekipo batean, hiru parroko konsolidatu izan duena, sartu eta iruro, eta nire partez etorriko da patxi izko ez da da, etxeko da, egontua, eta horregatik eskatzen zuen horiak badakit, eskatzen badakit oso horregatik induzari patxik, eta badiot, ni hemen izaten izan ezik, zoriontsua bera ere ala izan da. Jaun zuekin, bere ikastetxean zaingo guztiak, eta semeak, eta espiritu santua zoazte jaunaren baina. Hola mi gente.